Nola irudikatzen duzu izango dela gizarte postpandemikoa gure bizitzaren alderdi desberdinetan ikateek izango duten garapenari dagokionez? Online hezkuntza, prestal gaude? Zer dan online irakaskuntza? Online irakaskuntza modalitate bada eta bere ezaugarriak ditu, beraz, orain egiten ari garen hau, ez da berez online irakaskuntza esango geniokena, ez da aurrez aurrekoa saiatzen ari gara, naitezko egoera honetan ba, moldatzen, egokitzen alden neurrian, ez? Ez bakarrik batez ere modu teknologiarekin eta bar, baina moldaketak dira. Berez ez nuk esango nik online hezkuntzarako prest gaudenik bakar-bakarrik gai garelako, ba hori, bideokonferentzia batzuk egiteko, eta ba, nik uste dut egoera oso-oso anitza dela, ikastetxe, hemengo ikastetxeetan, eta batez ere, oraintxe bertan azaleratzen ari dela, duela urte batzuetan hartutako erabakiak. Esan egetena da, ikastetxe batzuetan, prozesu honi, digitalizazioaren prozesuari garrantzia handia eman zitzaiola bere gaigaian, edo ematen ari zaiola azken urteetan. Eta gogoeta bat eginda dago, eta galdera nagusiei olako egoera baten aurrean aurre egiteko galdera nagusi hoien erantzunak ba ikastetxe batzuek badituzte. Eta horrekin esan nahi dut, ba, gogoeta egin dela maila metodologikoan, maila teknologikoan, ze plataforma erabili nahi den, erabiliko den, ze komunikazio bideak, ze aplikazioak, ze softwarea, hoi dena, ja gogoeta ze gaiu erabiliko diren, eta bar, gogoeta hori ikastetxe batzuetan eginda dago, beraz, asko aurreratuta dago, ez? Eta beste alde batetik, oso garrantzitsua da ia zeinek pentsatu duen aldez aurretik azken urte hauetan irakasle eta ikasleen kompetentzia digitala garrantzitsua denik. Hau da, netzat puntu klabetako bat, ez? Eta horretarako ba, eman dira formazio eginda, kompetentzia digitala garatzen saiatu da ikastetxe askotan, eta bat, naiz eta irakasle asko orain arte ez duten ikusi behar hori. Arrazoi askorengatik, ez? Teknologia ez dutelako lagun, edo ez dutelako, edo posible izan dutelako ba, berdin-berdin jarraitzea, klaseak ematen egokitu gabe, eta bar, baina honik uste dut, honek oango hau aukera aparte izango dela, irakasle asko kontuan, eta ikastetxe asko gogoeta hori egin ez badute, ba, gogoeta prozesu horretan sartzeko buru belarri, ez ikusten dalako gaur egun ezinbestekoa dela 21. mendean kompetentzia digital hori garatuta egotea, izatea, bai ikasleen aldetik eta bai irakasleen aldetik. Hala ere, oso importantea da kontuan izatea, virtualki lan egiteak eskatzen duela metodologikoki batez ere gogoeta sakona egitea. Ez dala gauza bera, aurrez aurrekorako prestatuta daukezun hori egokitzea edo etxeko lanak bialtzea toki askotan egiten ari den bezala eta eman lanak eta bota eta kanal bat edo beste erabiliz edo benetan metodologia hori adaptatzea. Ordu nik uste aldaketa handia izango dela, batez ere honek balio izan duelako kontzientzia pizteko. Kontzientzia pizteko ikastetxeetan eta kontzientzia pizteko irakasle askorengan. Eta horrek ni oso positiba naiz, kasu honetan, ez beste batzuetan agian ezain beste, baina kasu honetan iruditzen zait behar horrek eramango gaituela, ba, pixka bat gurpile horretatik ira eginez, ba, hobetzera, ez? Eta ikusten da garbi edo zein unetan gertatakin dutela horrelako egoera bat, etorkizunean gertatuko dira seguruenik, eta prestego behar dugula horri errantzuteko, baina ez erantzuteko bakarrik baizik, kalitatez eta ondo prestatuta erantzuteko. Bueno, netzako online hezkuntzan pauso gehiago eman behar dira, gaitasun digitalak dira klabea dira, zentzu horretan, eta baita ere irakasleen formazioa, askotan kontutan hartzen ez dena, zenberaiek ere prozesu eraldaketa prozesu honetan, ba, beraiek ere beraien burua formatu behar dute, eta neri adibidez tokatzen zait askotan, Maiteri ere bai, horrelako formazioetan egotea, eta uste du jende askok esfortzu berezia egin duela urteetan zehar, ba, hortan, ez? Eta baita ere eskola asko gaitasun digitalen perspektiba hori bere ganatzen saiatzen ari dira, batzuek erritmo ezberdinetan, oso ezberdinetan, baina bai, alde horretatik nik esfortzu bat ikusi dut.
Ez dut, adibidez, ikusten instituzioen aletik, ez Nafarroan, ez EAEN, ez Parralean, ez dakit, gehiago kontrolatzen dut Nafarroa eta EAEko egoera, ez dut ikusten proposamen metodologiko, pedagogiko bat honen inguruan. Eta argi dago, hezkuntzak online bakarrik ezin duela izan, zenbait kasutan bai, zenbait gauzetarako oso baliagarria dira, zenbait formatu, baina hezkuntza orokorrari, ofiz nolabait reglatuari buruz ari bagera, ezin du bakarrik online izan. Horrek esan nahi du, online komplementaridade bat bilatzeko tresna bat izan behar duela, baina hortarako ere pedagogia eta egiteko modu batzuk behar direla. Eta hortan adibidez ez dut proposamen zehatzik ikusten. Egin diren proposamena joan dira gehiago baliabidez hornitzea eta ez dira nahikoak izan kasu gehienetan, eskorak, gure eskolak bai publiko eta inkuso baita kontzertatuak ere, baina ez da proposamen pedagogiko horik egin. Egin dira programa batzuk badaude, nolabait, ba formazioari lotuta eta bar, eta gero badira azpiegitura oso baliagarriak izan direnak, adibidez Moodle plataforma orokortuak daude, Moodle e-learning plataforma bada, formazioa bertatik eman alizateko, eta honek ere bere mugak erakutsi ditu, baina ez Moodle bera tresna bezala, baizik eta, karo, aurreko egoeran, eskalatua zegoen eran, oso erabilera gutxirako pentsatua zegoen. Karo, jendeak behar izan duenean, benetan behar izan duenean, uste dut erakundeetatik ez dela reakzionatu denboran hori eskalatu alizateko eta jendeari ziurtasun bat emateko tresna horiek, hortzauden horiek, orain beharrezkoagoa direnean, ba, errezago egiteko eta erakargarri egiteko. Eta zentzu horretan, ba, askotan improvisazioan erori bar izan dute gure irakasle ikasle, eta ez dezagun ahaztu, baita ere etxeetan dagoen irakasle improvisatu kuadrilla hori, hau da, guraso eta segurazki anai arrebak ere, egin behar izan dutela eskola bat montatu. Horrek ere, bere dimentsio zerbait positiua behiratu aldera, ez? Dimentsio positiua dauka, konturatuko ziren horietako guraso eta familia asko, ez? Ze lan suposatzen duen, zenolako lanak ematen dituen ba gazte baten hezkuntza egunerokoan eramatea. Bai, esaten nuenean, ja ikastetxe batzuk gogoeta hori eginda dutenak eta hori, baita gogoetatu dute arrakala digitalaren inguruan ez dugula hitz egin, eta hori ere oso garrantzitsua da, badakite zein beraien ikasleetatik zeintzuk ez dituzten baliabideak, zeintzuk ezin dituzten jarraitu gaur egun ematen ari garen ba, eskola hauek eta barrez, eta beste batzuek agian ba ez dira iritsi horretara. Ordu noi puntu hori importantea da, ze beste guztia aurreko guztiarekin bat egitera dator eta bat egiten du bete-betean gainera. Eta bigarren gauza da, oso nabarmen geratu dena Gorka esango diazu, bada egun hauetan ze, baina ze exagerazioa, ze uoldea izan da, anola aplikazio guztiek, plataforma guztiak eta bar izan izugarrizko bombardak eta izaten ari da, ba doain ematen duela kurtso bukaerara arte beraien eskaintza, azkenean propaganda egiten ari dira, azkenean bezeroak lortu nahian dabiltza, beste solidaritate edo elkartasunaren izenean, eta okerrena da askotan irakasleok ez daukagula kritikotasun maila bat jakiteko zer gertatzen den, ba, probatzen ditugun aplikazio horiekin guztiekin. Non geratzen diren gure seme-alaben datuak, gure ikasleen datuak, eta horrelako kontuak ere oso presente izan behar ditugu, ezta? Interneten izaera unibertsal horren aldarrikapena edo eskubide bate trataera behar duela, pixkat argi gelditzen da. Ez dugu ikusten, egoerak oso gogorra izan daitezkela zenbait familie eta etxeetan, eta horri ez dakit era egokian erantzun zaion. Uste dut ezetz, erantzuna da ezetz. Zenbait kasu eta salbuespen egon dira, baina ez dira etorri segurazki erakunde publikoetatik.